Kaixo. Gaurkoan Urko Egainen bertso sorta bat kantatuko dut, ostalaritzaren errua. Bere ekimena dau eta ia gustoko zuen. Hausnarketarako tartia eskaintzen duen bertso batzuk dira eta ezintasunetik eta idatzia. Mugatu nahi dut gizartearen ohitura batzuetara, arazoeri konponbide bat eman beharrean gara. Ostalariei luzatzen zaie lehenbiziko begirada, dirudienez errua beti ostalaritzarena da. Bada jentea tragaperretan denbora libre gizara, diru pila bat uzten duena tragaperren kutxetara. Kasu batzutan diru galerak heltzen dira etxetara, ludopatarik bada errua ostalaritzarena da. Alkoholak ere eragiten du hainbat nahi gabe eta traba, batzuk etxera iristen dira balantzaren nahietara. Ta gero bertan nolako pena ta nolako lurrikara, mozkorrik bada horren errua ostalaritzarena da. Zenbat desgrazi heldu ote den zenbait familietara, droga zikina sartu dalako zenbait zuren zainetara. Zulo beltzetik nekezatera algaitezke argitara, droga zalerik bada errua ostalaritzarena da. Hainbat faktorek eragiten du zenbaiten neuronetara, jendea jotzen gauzak apurtuz doazenak non nahitara. Ta iskanbila dijoa hoiek doazen tokietara, porrokaldirik bada errua ostalaritzarena da. Emakumeen eskubideen kontrako jarduerara, mugatu ohi da zenbaitentzako jaigiro bateko gaba. Zenbat eraso basatipaira ote diren orotara, hau gertatzean errua ere ostalaritzarena da. Goizalderako zenbat zarata egon ezin eta traba, bizilagunta auzotarrentzat iratzargailu gisara. Etxe azpiko jolgorioa ta sortzen den barrikada, gau paserorik bada errua ostalaritzarena da. Azken urteko pandemiaren orantzenan kapetara, ostalaritza lokalak izten dabiltzona eta ara. Diru galera beldurgarriak talaguntza gutxiara, Covida edatzen bada errua ostalaritzarena da. Hausnar dezagun, pentsa dezagun, ta harinkeriak laga, gizartearen errudenak ez bota ostalaritzara. Beste zerbaitek bultzatzen gaitu egoera hauetara, ostalariei egotziarren errua guztiona da. Beste zerbaitek bultzatzen gaitu egoera hauetara, ostalariei